Ian hori aipatu duzu, oiana zure kaltera, nik estimatzen baitut beraiek, eduki duten jarrera. Zerbait ulertu duelako egin, du gizonarek galdera. Naiz eta dena ahaztuko zaion, hemendik ordu betera. Naiz eta dena ahaztuko zaion, hemendik ordu betera. Hiru minutu pasatu dira, tastu duk dagoeneko, hala eta guztiz jarraitu aldute, galderak egiten terko. Irribarreak ikusten ditut aurpegietan kompleto, gutxienez fijo pasa dutela klasean